Baina zenitzen erdimozten indala bi hiru bat urte, eta Zelanda Berria tortia beti zen da helburutako bat. Bai, erdimoztaio baten etxien hau. Apur bat kasualidadez heldu ditzen hona, ez gauken oso klaro nun geratu, leku exigentia da, ardixak oso exigentia die, oso eskiladore hona da, ez bebai ardixak exigentia dielako, ule asko dauki, oso fuertia die. Bueno, ez da beto lan espektatiba ondirik munduko txapelketa nivel hau gixabaleko, baina bai, nire mailan aldan eta onduen itxi espero. Bizagoa dauket, datorren urtien beste tempora bat itxeko muten duz justo, eta bizitzan behin bakarrik eskatu lehikenez, igual aprobetxetia guztoko jande. Kaixo Mikel, zer moduz? Haupa Neko, mentxe gabitz. Eguna bukatuta eta etxien ja, lasai. Zela doia, udia, Zelanda Berrian? Ondo, nahiko ondo. Ontsa eukidugu azkenengo aztien nahiko goalditxarra eta etxien egon gare goalditxarra indagoelako euri asko. Baina, bueno, bestela oso udana eukitzen gabitz eta lanien me gustora gabitz, así que ondo. Hor udia da, hemen negua, ez da kasualitatea, ez da? Zu horre hon izana? Ez. Lana dala eta nik han normalien udako temporea egiten dut, Euskal Herrixen, Frantzian da beste leku batzutan, eta oinamen udia da, eta hemen temporadia da, orduen onatorri bier, lan etxeko. Ardimoztailia zara, horrek eruen zagorra, ez da? Konta eguzu apur bat. Baina zenitzen ardimozten indala bi hiru bat urte, eta Zelanda Berria tortia beti zen da helburutako bat, hola namets o zateko moruen. Eta urte esperientzia apur bat hartu hostien, lortu nauen hemen kontaktu bat lortzia, eta mentxe nau, ardixa mozten. Izan ben, mundu mailan leku honenetakoa dala esaten daue horretarako, zeatik edo ze baldintza dauz horretarako? Bai, holan ardimoztaien munduen oso oikua izaten da Nova Zelandara etortia urte temporadan batzuk itxera. Batez beba ikasteko oso leku exigentia da, ardixak oso exigentia die, oso eskiladore hona da, ez bebai ardixak exigentia dielako, ule asko dauki, oso fuertia die, eta ardi asko daz, orduen leku aproposa da hortarako. Eta horrez gain, oso profesionalizata dagoela baita esan duzu lanbide hori, zer gure dago esatia horrek? Horrek esatia gure dago, hemen ardimozten fatezare eta munduan adak izetat nabien. Pastoria bereren hauko, eskila horiak eurena, artia jasoten dabitzen, ape bak isesetan dabitzen. Artiak hemen dirua balixo dau, ez da Euskal Herrixen moruen, artiari diru bat aterate jako. Orduen produktoa da, hortan importantzia ondixia mute jako, produktuai. Eta horregatik zein duitzen da asko, ardixak zelan mozten dien, ze kondiziotan, lekua beti garbi egoten da, artia modu baten jaso bida, klasifika bida. Orduen oso lan profesionala da hemen. Zan dozu moan, diferentzia nagusietako bat hemengoan aldian, igual hori izaleke, ez? Artillak berak dirua balixo dagoela. Bai, karo, han Euskal Herrixen ez dagoenez balixo, pastoriek ez daue ez dutie dolako importantzia muten, eta mozten die moztuen bidielako, ardixen osasunangatik. Horregatik ulia hartu da dosin modutan jasoten da, eta listo. Hemen ulia produktua da, orduen, hemen inbijako prozeso ben bida. Esan dugu, Zelanda Berrian zauzuela, baina gutxi gora bera gu kokatzeko, nun zauz, zehazki? Zelanda Berrian bi isla die, beko hegoaldeko isla gutxi gora bera erdi partien. Geraldin, bai. Dau Christchurch iritik ordu pare batera edo, hegoaldera. Okerrez bano gainera, ardimoztaile baten etxian, zauz? Bai, ardimoztaile baten etxien hau. Apur bat kasualidadez heldu ditzen hona, ez gauken oso klaro nun geratu, eta metik 15-20 minututara itxendo lan normalien. Eta han Euskal Herrixen egondako moztaile batekin kontaktuan ninguen, aurrekurtien egon zan Alan Norfield, oindala 2019 munduko txapelduna hartasisekin. Eta egon zan Euskal Herrixen, gomiztegin guri hartasizko ikastaro bat emuten. Eta berai esker, bere haitxan etxera aldu nintzen da mengaz. Zein da zure egunerokoa hor? Egunerokoa bastante simplia. Goizien goiz jaiki,
fuerte gozaldu, lanera fan, normalien seirak aldera edo urteten azetxetik, zazpi txerditan edo ja lanien gaz, martxan, atzaldeko bosterdiak arte, gutxi gora bera, paradekin, bazkaltzeko denporiak intadana, eta etxera torri, dutxau, urrengo gunerako erropia eta erramentxak eta preparau, ondo afaldu eta lotara aldan eta eskarren, ondo deskantzatu goteko. Martxoan, mundu mailako txapelketa ingo da, ardimoztailena, hortarako preparaiten be bai? Bai, claro, bai. Bueno, ez da beto lan espektatiba ondirik munduko txapelketa nivela ondixabaleko, baina bai. Nire mailan aldan eta onduen itxia espero dut. Euskal selekzioa gongo da gainera, lehenengo aldiz? Bai, hori gauza ondizia izango da, aurten. Euskal Herri izandako 2023an, Espanabil txarto, lortu zen Edimburgon izan munduko txapelketan Euskal Herria nazio moruen ordezkatu alizetia munduko txapelketan, eta hori 3 urte ostien, lan pilo batekin, jente pilo bate onda lanien hortarako, lortu da Euskal Herria gotiamen, da datorren azien uste batu zela Euskaldu nahiago nuta. Munduko txapelketea, Mikel, baina bi txapelketa modu paraleluan jokatuko dira, ezta? Azaldu iguzu hori. Bai, bueno, itxen die egun igualetan, txapelketan 4 egun izeten die normalien, eta bi txapelketa paralelo daz. Nazioartekoa, nazio bakoitzeko bi representante izeten die, bi makinakin, bi artazisakin, eta bi artillari. Eta gero aldi berien, itxen da txapelketa ireki moduko bat. Apuntetan da, gure egon apunta bitxen da, kategoriza diferentia daz, eta hortik beste irabazle bat urteten da. Eta bigarren hortan, ibiliko zazu, ezta? Bai, ni hortan ibiliko naz. Makinakin eta artazisekin bai. Eta bi modalitate horretan, Mikel, zein ja onduen multasatzuna zuri, edo artatisekin, edo makinekin, edo zela biltzara erosuen? Erosuen igual makinakin. Da, geixen itxen duena artasisekin egisa ez tala inbeste lan itxen orduen makinakin errestasun geixau dau. Baina artasisekin ben nahiko ondo ikustenaz, eta sorti aukidot nauen lekuen nahuela, eta irakasle onakin nabiela, eta bisekin gustora biliko naz. Esan dugu, Geraldin inguruan zauzela, hor Zelanda Berrian, zelakoa da, zonalde hori? Mendixa, etxe gutxi, jente gutxi eta ardi asko. Eta Mikel, zer da arreta gehien emundutzuna horra jo zinean, zer nabarmenduko zeke? Nabarmenduko neuke parajean haunditxasuna. Ez dau giza holan aktibidade asko, ikusten duzu biztiak emuten dutuna eta mendixak eta zelaixak eta ardixak. Ez dau asko egixo. Eta eukiozu, edo bakotzu, paraje horrek bizitaiteko edo bestelako parajeak bizitaiteko aukerarik? Bai, eukio aukeria. Torri ditzen lanien hasi baino apurtxoa lehen hau, azte bete egun lehen hau, eta ikuagoan aukeria apur bat leku politxak ikusteko. Eta gero lanien behar leku olako parajietara faten garela, eta lanera fan da etorri zen, bai, leku elegantetan ibiltzen dara. Eta irixak adibidez, Wellington edo Auckland diabla ezagunenak, orkuak? Irixak bape. Kristxurtxen ledoko gunien, da biuti bakau itenien, da guren gabe martxan dik. Esan duzu, Mikel, azaruan horra jago horretik, hilabetez bidaiatzen ibili zinela, nundi nora edo, ze leku bizitatuta? Onginen Indonesian, hemen gutxi gora bera erdibidien edo beraketan zen, eta aspaldi gogoan okon fateko, eta horre ongitzen hilabetez, apurtxo bat isla diferentiak ikusten, ongitzen Sumatran, Oianien, gero Lomboken, Zumbauan, leku askotan ibili gare. Euskal Herriera buelta, ja noiz ingo zu, txapelketian ostian? Bai, txapelketian urrengoko gunien, abioia hartu eta etxera. Eta oin artekoa, zelako esperientzia izan dela esango zeke? Esperientzia oso politxa, oso berazgarrixa. Asko ikasten nabil, txetik kanpo gauza beste modu baten ikusten die eta esperientzia oso potentia izaten dabil. Datorren urtean, berriz buelta horra? Gustako jaten. Bizagoa dauket datorren urtien beste tempora bat itxeko emuten duz justo, eta bizitzan behin bakarrik eskatu lehikenez, igual aprobetxetia gustako jaten. Oso ondo, Mikel, mila esker, placer bat, eta suerte, txapelketan, haber zen faten dan. Eskerrik asko. Ondo fango da. Ondo segi, gero arte. Gero arte.